Herri, gamer ontsira! Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Kaixo, ongi etorri Gamerauntziaren bosgarren demoraldiko bosgarren atalera. Ja honekin atal honekin ja guztira 102 atalera itxigia, 101 aurren utzi genuen. Eta bueno, astero bezala Gamerauntziaren Twitch katean asteartetan atzaldeko 5:00 batzen gara, zuzenean, grabatzeko, Gamerauntzi irratsaioa. Eta ero horren ostean, entzutea nahi badezute, naiz irratian asteartero entzun gaitzazkezue gaueko 12:00 aurrera. Eta baita ere, aipatu amaitzeko, betiko plataformetan aurkituko gaituzuela baita ere, gogoratu, iVoox, Virtue, YouTube, Spotify eta beste hainbeste. Gamerontzian komunitatean berri izateko, eta parte hartzen nahi badezute, beti daukazute gure orrialdea, gamerontzia.eus. Eta baita ere, komunikazio zuzenagoa bat nahi da zute izan Gamerauntzia osatzen dugun komunitate guztiarekin. Telegramen Gamerauntzia izeneko kanala bilatzearik besterik ez dagoazute. Ni gaur Aritzo Derrezola naiz, gaur niri tokatzen zait ematea. Eta nirekin batera Lander Unzueta dago. Arratsaldeon, Lander. Haupa, bai, arratsaldeon. Tamien barik, baina konponduko gara. Bai, konponduko gara. Bueno, gaur hainbeste, bastante notiziz, ikusi dute Tokyo Game Showa izan dugula, aste honetan. Ez da garai bateko Tokyo Game Showa hain potentea, nik uste, Lander. Baina, bueno, notizia batzuk egon dia, eta baita ere bideojokoa munduan beste egon dia, eta gezkez bazaizu irutzen, sartzen gara, albiste egin dira. Baina, etzi bai, aurrera goaz. Albisteak! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Urrizin sartu gara, eta hilerolez hilabeteko estreinaldi zen errepasengo dugu. Urteko azken hilabetiek egize da erotzekoak izaten dizela bideojoku salientzat. Ez gabonetako kanpainarantza prestetako hainbat eta hainbat argitalpen ikusten dugu segunotan. Baina aurtengo urrize, ohikoa baino ikaragarrize dauela, dala aitortu biharra dago. Joku pila dekoguz, tamailanatakoak, airukoitzek, indizek, bestelako joku txikiza hauek, enpresa handizenak eta bar. Plataformatan antzat, genero guztizetakoak. Benetan, astakeri bat da, osake igual honena eurrera itzi da eta lehenengo eta behindiko guzenak errepasetan hastie. Urriak 4 jasoko dugu lehenengo handize, deitzen dela Until Dawn. Oin urte batzuk, 2015 PlayStation 4 kontsolan estrenezan beldurrezko jokua. Segurenik asko ezagutuko duzu ez, alako atal grafiko ikusgarri segaz heldu zen, batez be pertsonaizen animazioetan, benetako aktoriek erabiltzen bazen, ganera, ezagunek asko, edo pentset berandua ezagunek indizenak. Eta nahiko guzti esan, alako 80ko hamarkadako slasher ez, beldurrezko filmien ukitzen eban, quick time event pilo bategaz, eta bar. Zer da baino ikusko dugune, urriak 4 honetan helduko da joku berbera, PC-erako eta PlayStation 5-erako. Baina, remake edo remaster hor tartien geratzen da bertsio baten, ze garapen motorez aldatu dabe, Unreal Engine 5 biliko dabe bengoan. Baina lan dabe, oinarri ze funtze berdine da, berbera da, grafikoak apurretu ikusko duguz, gaur egun plataforma horretarako moldatute dauzen kontrolak, ze adibidez, PlayStation 4-en aginti egaz horregote ziren. Momentu batzetan geldi egon bien zinen momentuek eta agintie geldi eutxi bizen duen eta alakoak, horrek apurreten moldatu ingo da bez. Baina orokorrien, beldurrezko joku oso txukun, Supermassive Gamesena. Gero hostien inda bez antzeko beste hainbat joku, baina igual estiri izen horren onak edo horren erakargarrizek, orduan horra bueltetako aukera proposatako. Bai, nik uste jolas nahiko ikusgarrek izaten diala, esan dezun bezala gainera aktore realak erabiltzen dituzte jolaseko protagonistak izateko. Eta, inoiz ez dut izan aukera jolasean ibiltzeko, baina gameplay batzuk ikusi izan ditut eta esan dezun bezala, 80. hamarkadako pelikula beldurrezko mota horietan oinarrituta dago,
Eta ikusteko bentzat nahiko divertigarria egiten da. Gainera oso zinematiko eta oso pelikula estilora dago inda jolasa, esan duzun bezala quick time event asko dauzka. Gero baita ere, segun momentu batzutan hartzituzun erabakien arabera, historia erabatera o bestera juten da, amaiera ezberdin hainbat dauzka. Hainbat, piloa, hori igual epatu barik itxi dugu. Ze, gure protagonista sorta zabalo deko kontroletako, historizen arabera aldatzen joango dena. Eta jokuen premisia edo interesgarrezena da, edo zen momenten hilaldizela. Gure erabakizien arabera, asko eta asko hilengo dire, edo erabaki zuzenak hartzen badugu zen, bizirik urteko da. Horregaz jolasten dugu apuro jokuek. Azken finean da, kasi norbait ikusten bazute jolasten mentzat, palomitak hartu eta pelikula bat ikustea bezala xe. Nik hori nebali lehenko biderrien, jolastu biderrien YouTubeen ekin edazen hor gameplay batzuk, jokaldi batzuk, eta holan txikusen joku osoa. Egiz esan, jolastien besteko interesgarri jala usteot, zazken nien filme bada, ez? Aipatu dugu zen aktoreikaz, adibidez, gogoratzen dela Rami Malek dau, ez? Ezkin urtitan oso zagun egin dela, bertan agartzen zan, eta alako beste hainbat aktore deko guz, orduen, gozatzeko asentzu horretan. Hori da. Eta beldurrezko joko batetik beste batera, ez, Lander? PlayStationetik oin Konamira paseko gara, ze bere beldurrezko jokurik mitikoena bueltan da, Silent Hill 2, estrenetan da urrizen sortzi zen. Egize da, askotan aipatu dugu saioan, eta remake honek ez tozku olako impresio honik eragin, batez lehenengo trailerretan. Ne bildurra baten dit, ez jolazte baizik eta remakea berazea atera diteken. Ja, eta nigo hori petxetan eban lehen, baina egize da azkenengo trailerretan, azkenengo bidizotan, beste itxura bat eukin dabela jokuek eta nahiko hobetu dala, Orduan nik itxaropen apurtxu bet badekot. Gameplay aldatu itzen da, ez? Originalan, PlayStation 2 originalan kamarak eta angeluek eta apurre survival horror hori gaur egungo kontroletara moldatzen da. Apurret buruen badeko zuen, Resident Evil zarrak eta gaur egungo remakeen hor estiloa, errepikatzen da. Grafikoki, beretan komente duten lehen, Hasik eran span oso ona moten, baina hau bidizia ikusitzez, barriz historizio trailerana. Nahiko txukun dago, batez argiztapena, talakoak, modeloak eta batzuk oso ondo dauz. Orduen, nik esperantza itxaropen apurtxu bet badekot. Bluebird Team arduratzen da berregito honetaz, ez diri japoniarrak, baina beste beldurrezko joku batzutan ezagunek egin ziren. Eta, kasu honetan, esan dugu neurriak sortzi estanetan da Silent Hill 2 remake berregitia, PC-erako zein PlayStation 5-erako. Jolas hau, agian mekanikak eta aldatu itzazkete, egia esan bere garaiko jolasakin mekanikaneko ortopedikoa zauzkan. Jolas mota horietan, bai eta Resident Evil zarretan ere, nahiko traketxazian, gaur egunera pentsatek harrita. Nik uste jolas honek bere izten dula bat ipa atmosferatik, hori ikusi beharko da lortu duten atmosfera hori mantentzea, eta historia batik. Eta historia ez zaiten zaila irutzen mantentzea. Baina, zuk esan ezun bezala ez, lehenengo trailerura aterazanak are pixat beldurra mantzi nahi behintzat, ze oso akziora behira zegoen orientatuta trailerra, eta Silent Hill ez da akziora behirako jolas bat berez. Gehiago da, beldur psikologikoan oinarritzen dana. Hortaz, egia da, bigarren trailerra hauek ja pixat tonu akzio hori horrena gesten dutela, baina ikusiko dugu. Ni segurazki erosikoet eta probatukoet, nire saga favoritua da bildurrezkoetan, amnesiarekin batera, eta... Kristal klasikoa da, lehenengo irurek, baina bigarrena batez, oso onak eta penida zelan alboratu da bezan oinartien, desde luego Konamitik. Baina, Konamik zein du, Silent Hill zaborretara botadu, Metal Gear Solid hauena zan, ez? Bai. Bazurra botadu, kasi, Pro-Evolution Soccer zaukaten eta hain desastre basura botadu, hau da, inoiz ez ikusieten konpainia bat, zaborretara botatzen enbeste jolas, baina ez jolasak geizki egin dulako, baizik eta ez dulako nahi jolasaik egitea, eta exitu totala dianean. Super raroa da, baina gauza raroak egartatzen dira. Bai, oinartien bizira hondabe, holan bitxik egin moduen, Yu-Gi-Oh! Eta alakoan bitxartez, ze Yu-Gi-Oh! Karta joku eurena da, eta horrek dirupila mogitzen dugu. Bai kartakaz, bai txapelketakaz, bai bideojokuekaz, eta orduen olako gauzakaz, gero Japonian badekiz patxinkon makinak. Patxinkoak inezate dute dirupila datatzen dut. Dirupilloa, justo euren patxinko horrek, bastak dire azkenien hausasko jokuek, kasinotan modukoak, japoniarrak,
Eta bertan erabiltzen da bez, euren frankizizetako pertsonaizek edo bidizeak, handiko zuz. Metal Gearren patxinkoak, Castlevanianak, alakoak, oso guza raroa da izan. Baina olakoak az bizirean da baina artien. Eta zorionez bai esan behar da azken urtietan, emoten dela apurbet, barriro berpizten da bezala. Castlevaniaga soineko ez dugu ikusi, baina bai bidire jokusarran bildumak kaleratzen, nahiko ondo dauzela orokorrian. Oin, gero itxegingo dugu horri buruz, baina Metal Gear ez, sarrak barriro kaleratu da bez, plataforma denatan, baina horretaz aparte Metal Gear 3 berregiti ikusten gabizo bai, oinoko ez dakik urun estreneko da, baina oin gitzi beste bidize bat kaleratu dabe, eta oso itxuruan adeko, izan, nik espero nara, baina bastante bie. Orduen, nik itxaropen apurtxu bet paneloi berskuratzen, baina argitaratu arte, jolastu arte hori jokuetan ezin esan. Baina remasterra bakar gehi egiten, hori kontutan izan. Bai, hori begiz da, baina igual barriro ingerra hartzen hasteko aproposena dire, ez dakit, ikusko. Komentario bat, zuzenekoa egiten ari genez Twitcheko txatean komentario daude. Norbait erabiltzaileak komentatzen du Ronaldinho Soccer 2 edo boikota ingo diola, Konamiri. Eta Eriko Zine komentatzen du, beratik izan bazain Silent Hill lehenengoa remasterizatuko lukela lehenagotik, ze bai egia da bigarrenak inpaktu gehiago izan dula historian zehar. Baina lehenengoak igual oso zaharra geratu da. Bigarrenare zaharra geratu da, baina lehenengoa ja oso antikuatu ez, lehenengo PlayStationaren potentzi limitea guztiz iristen zen, behelainoa sartu hori izaten zuten PlayStationak urrutiago zentzulako renderizatu, eta pena da badai. Bata hor limbo batean geratu izan, baina Konami da esan duguna, gauza asko ezin dizkegu buskatu. Bai, geralda berreskuatu be, lehenengo eta hirugarrenan historizoa lotute da, orduan igual hostien horretara jo aldabe, bizi batera, horrekaz bizkaz batera zuzerreitzen. Baina, ea ikusko dugu zelan urtean dan. Gero norbaiten komentarizan ari, hor esan dira, Ronaldinho Soccerrena ISS horre pro sardatik datorla berez, da bai horrek be eske hil geratu dire, eFootball deko hor egun Konami aldetik, dala tuako pro izetiela, esango dugu. Baina ez da bena pesando funtzione, eta oineko hor bizirik jarratzen dugu, eta eguneraketak ez jarratzen dugu, baina ez dakitzua. Konami da, ezin dugu. Hori da. Jabeteko estrenaldik ez jarratxeko dugu beto, hemen oineko guzapillo dau. Eta egun berien, Silent Hillen moduen, urriak 8 zen, estrenetan da, Diablo Laun lehenengo espantzino handize, Vessel of Hatred deitzen da. Eta, alako espantzinoan ohiko elementu dana batuko duz, ez? Eskualde barri zeuko dugu esploretako, kasu honetan, nahantu deitzen da alako zingira edo jan modukoa izango da, apur eta alden duz, ez, joku originalen ikusi genduzan girotxitatik. Eta horretaz gain, barru-barrun ikusko dugu, misinio barrizek, bakotxa bere historizio gazeta bar, arerizoak, ezaugarrizek, eta, zelan ez, pertsonaia mota barrizek, kasuretan Spiritborn izenekoa, dalalako oianeko gerlari bet, azteka itxura apur bate, gaz esango dugu, olako rollo badeko, nahiko interesgarrize. Eta, nahiko borrokalari moldakorra dela aipatzen dabe Blizzardetik, osak, ia zelan urtean da hau. Diablo lau egize da... Esan beharra da, Lander, pertsonaian berezitasun bada, alako animaliak inbokatu bezala egiten ditula. Animalia oianekoa, gepardoa edo arranoa, eta hortaz, inbokatzaile hortatik tiratu dute. Bitxo, azkenien egon dire ez, nik romantik eta lakoak egote ziren Diablo lau originalien, bestela tidetu dabe druide bat izango zana, gitxi gora bera olako zer baina gerlariz izen da. Nahiko txurona dago, Alan dabe, ez dakit lehenengo jokuen balorazio orokorra zein izan, lehenengo jokuen. Joku originalan, Diablo lau originalan, balorazio orokorra zelako ezin dan. Genti ere azkeran guztienako, baina gero egize da, apurru eta alboratute edo astute geratu dela, ez? Bai, aziratean ondo atera zan, azken finean hiruak egintzun desberak eta hori bitik pixkat, gehiago gerturatzen da bia izan zanetik. Baina egia da, niz naiz iristen denboraldia jokatzera eta, baina jendea aziratean lehenengo denboraldiekin etzegola oso gustora. Baina ez dakit ezote zain hirugarren denboralditik aurrera hori pixkat remontatzea lortu duten eta publikoa berriz bere ganatzea. Hortaz, ikusi beharko da espantzio honekin asmatzen duten edo ez, baina, azken finean, ez du Diablo 2an maila mantendu, hori argi dago, eta zai irutzen zait Diablo batek
maila hartara iristea, ojala iristen bada, baina zaila ikusten dut. Baina, bueno, gutxienez Diablo 3an desastra erabatean konpondu dute. Egiz da, lako espantzinoakaz eta askotan lortzen da bezala, olako joku motak berpizti, ez? Oso ona bat izen da, gehitzen da bezan edukizek azkenien joku originalera gero lusatzen dizenak. Aproposak izen ezkero askotan lortzen da, bez? Azikera baten, apur bete normaltzu edo izendan bideo joku bet oso onan bilakatzea. Osak egia horreki aukera bat ondino Blizzardekoak ikuske dugu, jazten urtean da. Aurreragoaz, urriak 11 estrenatzen da, segurunik hilabeteko nire joku eta igual urteko ikusteko egongo da. Metafor Refantatio ditzen da, espadazun ezagutzen, da Atlusen eta Segan bideo joku berritzen. Persona sagien garatzaileek sortu da bena. Bertan ikusko dune da lako fantasiasko mundu zabala da sakona, txandakako borrokak, eta denbora realekoako gai hor, tartin naztute. Historizo oso sakona, pertsonaia piloak ezagutzeko, harremanak lantzeko eta bar. Eta batez be atal estetiko zein soinu panda ikaragarrizek. Sortzaileek oso ziur dauz egun joku honetaz, oso seguru dauz, oso konfidantza antizedekia. Eta hori irakusteko demo bat, doako demo bat kaleratu dabe, berezitasun handi bategaz. 4-5 orduko iraupena deko. Eta hortik etxen duguzen aurrera pentanak, historizan hasikeria, sarreri izango zena, joku osora eruteko aukeri dikogu erosten badago. Ez da lehenengo biderralako zezor ikusten da, batez be JRPG-etan inoz erakutsi da bez, alako demo luziek, oingo handikotena Dragon Quest 11 sala oso kerrespana, 30 orduko da olako aztakeriren bat. Edo goikoa edo, oso luzi zala. Ezkinen joku oso luzi da berez, horren alakoak alda bezein ez. Baina hause be animetako jentie probetan oso ondo dagoela esan behar da, baina gero hitz egingo dugu denpori badako egun, bapuruek izango nire buruz. Egun berien, urriak 11 beste urteko jokurik desiratunetako badekogu, pentsete manga salin aldetik, manga anime salin aldetik. Ze Dragoi Bolan Sparking Zero estrenetan da, igual izena apurru eta raro hain leike, baina erratzaio jarraitzen duzu jakingo duzu moduen, putukai tenkaitzi 4 izango zen. Seguren idala Dragoi Bolan azpizaga edo borroka jokurik maitatunetakoa. PlayStation 2ko eta Wii-rako estrene ziren borroka joku honek, eta jentie beti bili da olako oso zer eskatzen ez, barriro itzeko. Eta bengoan, moten dugu, nahiko aukera politzi izango dela jolasteko. Aurreko ezertzaien epatu gendu moduen 180 tapiku borrokalari egongo dire, transformazio guztize kontuen hartute. Eta manganime fideltasun oso zerrespeteko dabela moten dugu. Azikerako Dragoi Bolatik hasitze, naiz eta batxo falte izen, Son Goku numetako abenturatatik. Gaur egungo super edo daimara helduko dira. Borrokalari pila eukinje, alako zer gertatuko litzateke edo what if moduko modalitate bat, beste historia alternatibo batzuk konteta, eszenak sortzeko aukeri ebe erakutsi dabe bidizoatan, nahiko interesgarri moten dugu eta seguru nahu jentie oso berotut egongo dela honetaz. PC-erako, PlayStation 5-erako eta Xbox Series-erako estrenetan da. Eszenekin ez dana ezu animazioak edo pelikula bezala sortzea? Moten da dolako aukerie borrokan hasikeratan eta maileratan uste dut, dauzen, borrokalarien arteko izketaldizeketa, horrek zuke editetako eta apuruet beste borrokalari batzuk gehitzeko aukeri dekozu, horreko historizotzuk sortzeko moduen, ez? Ez dakit inoz, hilebazaren antzine umetan egote ziren horreko Batmanen eta bestelakoan... Batmanen seguru ibili nitzala. Historizotzak sortzeko, ez? Horreko klip modukoak sortzeko zerak, horren antzadeko gitzi gora bera esango dugu. Jendea pelikula atzu montako ditu inoiz baina auto esan da, increíble. Bere muga dekoz, baina interesgarri zen moten dugu, Ni nintzen ibilko hor, baina seguro nahu jentia izu dinezun moduen kristonak eta bat sortuko duzula. Eta urriak 11ko, hirugarren joku gazgoaz, kasunetan indie txiki bat da, Europa deitzen da, eta, aspalditzik ezagutzen dugu, nahiko, berandutzik eta jasan izen deuz, baina dekon itxuri gaitzik mereziduko dela moten dugu. PC-erako da, Switch-erako estreneko da, eta da, lako Zelda estiloko mundu irekiko abentura bat, zozer esatielez, baina plataformak eta mugikortasune ardatza izenik. Olako motiko bat izango gara, Ghibli estiloko atal grafikoagaz, eta gure helburu izango da, mundu ireki bat zeharkatzie, eta gero pusli gaintzen ibiltzie, tenpluetan eta aurrera itzeko. Ez dut uste borrokari dekonik, bakarrik da hori ez, ikusten duzu moduen irristak abilko da, egaz ibilko da kokalekutatik, iziztu bizizen ganera. Eta horregaz, pusle edo erronka desberdinik gainditzen ibilko gara.
nahiko politxe, itxe grafiko aldetik, eta gogo asko moten jolasteko. Ba, nahiko kuriosoa da. Ze plataformetarako aterako da? PC-erako eta Switch-erako ikusko dugu bakarrik. Momentu zuentzet. Bueno, ondo dago Switcherako mundu nahiko polita ikusten da. Jolas bat, Breath of the Wild da estilo hortara, mundu irekikoa polita, konsolan ibiltzeko. Bai, zalantzari parik, eta ez dugu amaitzen indie potentikaz. Urri dizinetako bat izango dana. Neba deitzen da, katalana da, eta, bueno, Chris Bikainen arduradune dizen Nomada Studiok sortu daben joku barriz da. Oso antzeko da, ja, behin Chris ezagutzen badozun, argita garbi da, hau beren joku dela. Olako bidimentzinotako estetika ederragaz biziko dugun abenturatxo beti izango da. Batez be borrokak, plataformak eta bar batzen deuz. Baina mundu oso irudimentsu, oso koloretsu baten ibilko garela moten dugu. Alba deitzen dan protagoniste gazta berotxoagaz. Eta hainbat lekutan erakutsi dabe, jentik dino oso ona izango dela, osake hau be jarraitzen birko da baiela bai. Bai, bueno, Chris egin zutena nire ustez obra maestra bazan, beraz. Nik uste, nahiko kreditu bat daukatela egin dutenakin sinisteko eta jolasonei aukera bat emateko. Bai, igual plataformak aipatu berek itxiotaz, baina kontsola eta PC, kontsola guztizan eta PC-erako ikusko dugu, PlayStation, Xbox, Switch zein PC-erako. Orduen, dinotena, segurunik urteko indirik handizenetakoa izango dau. Neba hau. Eta indizetatik, Nintendora pasetan gara, kasu honetan urriak 17, Marion joku berri bat datorrelako. Kasu honetan Mario Party azpizagakoa izango da, Super Mario Party Jamboree deitzuko da. Eta da Switcheko 3. Mario Party aspalditzik ez duguzela ikusten horren beste Mario Party kontsola batien. Eta, moten da apurruete formulie hobetzen eta handitzen joan dizela. Kasu honetan 110 mini-joku ongo dire, 7 taula, eta horretaz gain bestelako jokomota berezizik ongo dire, bai. Berezizina Kopathlon deitzen den modalidade da lako maratoi bet, nun 20 jokalari ongo dire, zirkuitu bat esarkatzen. Eta mini-jokuk irabazi edo galdu, abiaduri hartuko dabe edo ez, nahiko berezizen moten dugu egiz izan. Eta berezitasun moduen esan biarra danetariko probak egongo dizela mini-jokuetan, 110 mini-joku horretan, baina batzu dire aginte normalagaz jolasteko, da botoikaz eta palankiegaz, besterik parik. Baina beste batzuk, joikon agintien giroskopioa eta alakoak hartuko dabez, Wiirako kaleratu ziren mini-jokun antzeko erronkak proposatzeko, ez? Nahiko divertigarzen moten dugu, oso txukune orokorrien. Osake Mario Party salientzat ia botan joku definitiboa edo behin betikoa bintzet. Kontsola berdina zenbat pertsona ebilial dira aldi berean? Esango neke 4 edo asko jota 8 dizela. Asko da. Alako jokutarako, normal 4 izaten dire, baina Mario Party batzutan bai egon dire jokalari gehiago gehitzen da holan. Enotzun esango ontsu momentu esan badizen zehazki, baina espero gehitxo bezete bai. Justu hitzeiten ari zinean eta Twitchetik ikusten ari dean antzat, atera da pantalla lautan zatituta, así que 4 bintza seguru. 4 seguru hori bai. Mario Party tanatan egon dire 4, baina gero, karo, Kopathlon honegaz, berez online jolasteko izango da, baina ez dakit zelangoa zen zehazki, orokorrien emoten dugu ez da bela utxikengo, ongitxi iragarri behin ganera, mondo denporatxu egon dizela garatzen hau, osake ikusko dugu ia zela urtean da. Urriak 17 izan dugu moduen, Super Mario Party Jamboree estrenetan da Switch kontsolak. Eta aurrera ja heltzen gara hemen, joku potentitara, Call of Duty barrizia dator, esan izango urri bat Call of Duty bat barik. Eta kasu horretan, nik pila arretxuzten, baina Black Opsen 6. atalera heltzen gara, horren beste egon dire galdute da bilela. Eta emoten dugu, Activisionek dana jarri dabela joku hau garatzeko. Ja, eurreko Modern Warfare 3 eta alakoak ez ziren horren onak izen, kritika piloa jaso izan eta bar, baina bengoen Activisionek esan dugu, venga, nire estudio danak, honetan lanin jarrikotaz, eta hori ikusten duzu zerrendi ez, Treyarch, Riven Software, Binox, Haimon Studios, Activision Shanghai, Sledgehammer Games, Infinity Ward, dana dauz lanien, Black Ops honen atal desberdinek garatzeko, bai kanpainez, jokalari bakarrantzakoa, multijokalarize, eta gero zombizen, joko mota famatu hori bueltan da. Osake nahiko osoa izango dela moten dugu, egongoan honek segurtasun handizegaz datoz, osake ia lortzen dabe apurri berreskuratzi
gogori egotezena Call of Duty izan jolasteko, eta aurrera itzi, besterik barik. Esan beharra da, Game Passen aterako ala jolasa, ze orain Microsoftena denez Activision Blizzard. Eta, nik kanpaina gutxienez jolastuko ez. Azken jolasetan entzun izan dut, normalmente kanpainaneko pelikulero espektakularra izaten dela. Ona agian ez, baina espektakularra izaten dela. Eta probatu nun aurrekoan, honen asteukera dene hontzan multiplayerran beta irekia hontzan, eta probatu nun, eta ulertu zer dan Call of Duty bat, eta ez naizela Call of Dutyan zalea, divertidoa intzitziten partida batzu botatzeko, bakit ez dioala denbora berdina eskatuko adibidez Battlefield bat eskainiko niokena. Baina noizamen partida azkar batzu jokatzeko ez dago geizki. Hori izan beharra ona da, ustet entzun detela jolasak guztira, ez da, barbaria bat, 200 giga edo okupatzen ditula. Alako zer, bai. Ez da joku gaitxi bera gaitxik, baizik eta hor launcherra deki Call of Dutyna eta hainbat baliabide jaitxi bidizela moten deu. Euroko joku kasbe pasetan joan da, apurka handitzen doaz, pisue, areagotzen doaz. Eta maila horretara aldu garela moten deu, ez da itxiruroen dizen, baina aztakeri bet, zelantzari parik. Ni uste burua juntzaio bela, ja. Bai. Esan dugu hori ez da oin Activision Microsoftena dela, Xboxena da, baina lan dabe plataforma aldetik PC-erako, PlayStation Posterako zein laurako, eta Xbox Series eta One-erako ikusko dugu. Hori. Mari ukidugu lehen, oin Sonic beuko dugu, ze bere joku, azken urtitako maitatunetako bat, azken urtitako dinot, baina 2010 edo 11 begire gabiz, Sonic Generations, barriro estreneko da, kasu honetan hainbat berritxasunegaz. Sonic X Shadow Generations deitzuko da, eta izenburu dino moduen, protagoniste barrize Shadow bera izango da, Sonicen klona antzeko hau, berak bere historizo propia hauko dugu joku honetan, hainbat mekanika barrigaz eta bar, baina Sonic Generation originala begongo da bertan, atal grafikora berritu egaz, eta bar. Nahiko joku bereziz izan, zehen biena izen zen Sonicen, ibilbidi ez, ospatu da errepase, omenalde moduen. Alde batetik ikusten duen Sonic modernoa dana, Sonic Adventure hostien ikusten izen dugune, eta Sonic klasikoa, eta bizen mailak batzen ziren alako omenaldi moduko batetxeko, Sonicen historiako mundu edo une desberdinek biziteta. Shadow egaz guzabarri ningo dabe, bere jokuetako maila desberdinek ikusko duguz, eta untxela azterresteneko dan Sonic 3 filmekoak baitxe, Keanu Reeves jartzetxoa botxa, eta alako DLC berrezi bat egongo da, Shadow filmeko itxuri euko deu, eta Keanun abotzagaz oso soloa izan. Sonic mitikoa beti izaten da, Sonic 3 dimentsiotakoak onak ez diala, 2 dimentsiokoak bete maila. Zuk uste Zulander behingoz egongo dela mailara bigarrengoana? Nik uste dut, Sonic Generation azkenien bera berdin izango da, jenti asko guztiakola. Niri ez horren beste, Sonic klasikoan mailak bai guztetan dazte zen, baina Sonic modernoanak ez larri, ganera kontrolak eta nahiko eskasak iruditzatzen orokorrien. Ikusko da Shadowen maila berezi honetan ia segongo dan, baina azken aldizon Sonicen maila asko bagatu da uste honik. Ez bada izen bentsetez Sonic mania eta alakoatan, dala justo salieken bien horre joku barri bet. Baina bestela ikusteko izango da ia. Ondo, ea ondo ateratzen da. Igual ez dut aipatu, baina Sonic X Shadow Generation zurriako 25 estreneko da, plataforma nagusi danatan PC-erako zein kontsola danatarako. Hostien, urriako 29 zen Life is Strange sagien atal barrez ikusko dugu, Double Exposure letxuko da, Double Exposure. Dala, protagonista originalien itxulerie, Max Caulfield protagonista itxuliko da, jenti oso posik jarri da bela orokorrien. Eta zer topeko dugu, betiko antzeko bideojoku betez, kasu honetan denboran atzerain bi herrien dimentsio desberdinen artien adatuko dugu, eolako pertsonaiz desberdinek eta variazioak eta bar ikusitzen. Baina garrantzitsuna erabakizek hartzi izango da misterio bat argitzeko, hilketak eta bar argitzeko. Orduan, honek Life is Strangeek Sonicen antzeko ibilbide eukida bela esan leike. Lehengoa oso naiz izan, oso maitatu orokorrien, baina gero, purbet, tanetariko jokuek egon dire batzuk onak, beste batzuk eskartxu hauek.
Ordenia, honegaitzik hype nahikoa dau, gogo asko dauz, osak ikusko dugu jasen urtean dan. Nik uste lehenengo bideojokoan ona izan zala publiko bat ekarri zuela bideojokotara eta agian ez zen hain erraza ekartzeko edo ez zuen hain beste pentsatzen bideojokotan jolastea zala publiko kasuala esaten dana. Ez zaidan beste gustatzen hitz hori erabiltzea, baina bueno. Jende hori igual bideojokoa hainbat esperientzia ez daukana eta igual pixate leno Until Dawnekin esan duen bezala, pixat pelikula estiloko aventura gustatzen zaizkiona. Eta hori nahiko ondo asmatu zuen egiten. Aber, honek, Life is Strange, Double Exposure honek, ondo lortzen duen lehenengoak ondo intzitun gauza biek eitea eta publiko hori ez dakit. Ez da izango mantentziaz, ez dakit jarraitzen duen edoz, baina bueno, gutxienez hor izatea, publiko hori bideojokontzat garrantzitsua dena. Bai, nik lehenengoan jolastu neban, da guztiaten, baina egize da, hor dutikona, sagi astute eukitela, ez zaten beste aukerarik egiz izan. Igual hau izango da, itxak izate bueltetako, zudin oso moduen. Eta ja, bueno, ikusi duzu, zerrenda oso luzi eukin dugu, baina bukatzen goaz, ze urriako tamaika azkenengo gunien Dragon Age barrize dator, The Belguard deitzen da, ja aspaldi ez dugu ikusten Dragon Age-ik, 10 urte pase dire Inquisition estrenen zanetik, ez paselaukin, balorazio horren onak apurrutanetarik ikusi gendun. Baina, bueno, honek, The Belguard honek nahiko itxura politzideko lamoten dugu BioWaren aldetik, atal grafiko nahiko ikusgarri ze, ARPG borrokak, baina estrategi kutsu bat mantendute. Eta betiko lez, fantasiz izango da nagusi, barriro mundu fantastiko baten murgilduko gara, gure pertsonaizi sortzeko aukeri egaz. Eta borrokatan, itxura danez, inoz baino akzio gehiago ikusko dugu lebe, emoten dugu orokorrien, horre erakutsi dabe bidizoren bat, dragoi baten kontra borrokan eta bar. Eta nahiko itxura nahiko emoten dugu, osake, salientzat sozer, ganor asko sozer da benin. Jo, Dragon Age, Inquisition, 10 urte dauzkala zantizunean, la bankada sartu zuzeko goratu, demorazio azkar pasatuan, jo, Bai, nik izan honeko unibertsitatean egon nintzela ikusten dibala iragarpena dola goren bat, osake, bai, zenpora larri pasea, bai. Bueno, lortzen duen Dragon Age-ek, pixat bigan egin zituen akatzoiek ez egiten, eta nik uste saga dela, action RPG estilo eta olako jolazetan nahiko, action RPG-etan ez, RPG-etan nahiko maitatua dana, naiz eta, esan dugu, Inquisition horrek pixka taina ondo etzun funtzionatu, baina, Kasu honetan gauza bera esan lehik, lehenengo joku izan zala superarrakastu ditze da jende pila gara ekarri bana, eta hortik aurrera, bigarrena zan egoren horrentza hartu, hirugarrena jaskartzu hau, eta arti galdute geratu izela. Ja, pena. Hemen Damian behar dugu ondo komentetako Dragon Age-en historiz, baina bai. Eta ondo iruditzen badatzuen, estreinaldiz egizten dugu, ikusi duzu moden urriz oso potolo oso bero dator, baina aukiko dugu denpori apurka-apurketan atara jolasteko. Eta baina ipatu behar dugu, berandutu den beste bideojoku bet. Ze Ubisoftek urrengo Assassin's Creed atzeratu bindeu, geroratu bindeu. Assassin's Creed Shadows berez otsailien 14 estreinatuko da azkenik, 3 hilabete inguruko berandutxi jasota. Azaroak 15 estrene bierzan, oso gitxi faltezan Assassinoen Japoniako aventura hau heltzeko, baina atzera egin dabe, naiz eta jokue ezaugarri guztizekin prest dauela dinoen. Erabakize, iragartzeko hori, olako prentsa oharra edo finantza txostena kaleratu bien. Eta bertan, aipatzen danez, mundu guztiz harritxu daben zozer, erabakize izen da Star Wars Outlawsen kaleratxerekin ikasitakoa eruteko. Titulua fintzeko denpora gehiago behar dabela dinoia. Eta 3 hilabete gehigarri horrekaz, frankizi zen orain arteko atalik handizinari, bere helburu guztizek eskaintzie albidetuko dotxila dinoie. Harrigarri zaz, klaro, erreserbak eta dena martxan egon dire, 3 hilabeteko berandutxe bada. Eta orduen, barabaki dabe erreserbak atzera botatie, diru itzultzik egongo dire. Eta iragarri dabe baitze, untxe barriro erreserbetan dabenak lehenengo espantzinoa doan jasoko dabela. Berandutxigaz batera, hainbat aldaketa garrantzitsu dauz, Shadows honen argitalpenien. Azteko eta behin, denboraldiko sarrerie edo season passa, horren modeloa guztiz alboratuko dabe. Benetan erabaki harrigarri zeu izoften aldetik, urte piloa daroi ez,
season passak eta alakoak antolatzen euren joku desberdinekaz, ez bakarrik Assassin's Creed-egaz, ez? Far Cry eta alakoatan be ikusi zen duguz. Eta hori bakarrik, Steam plataformara itzultzen dire guztiz, zeuren jokuek bai kaleratzen izan dabez Steamen, baina hainbat hilabete berandu hau, oin artien. Bai egon ziren denporatxu bet bakarrik Ubisoft, Uplay edo Ubisoft Connect plataforman kaleratzen biela PC-erako. Oin eitzen da bena da Ubisoft Connect honetan eta Epic Gamesen estrenez jokuek, eta hortik hilabete batzutara Steamera eruan. Hori aldatu ingo da, eta lehen egunetik, otsaianen 14tik, erosita jokatu halko da Ace Shadows Steamen. Zer dakar honek danak? Ja, moten dugu besterik parik ez, joku atzeratu inda eta listo, baina ez, atxien askoz giza dau. Krisis edago Ubisoften, horre jente asko azarre dabil, eta inbertsoriek, akziodunek, gerratxu bet piztu da bela moten dugu. Eta esan dugun moduen, dana dator, apur bet, Star Wars Outlaws honetatik. Frantzesa garatu daben, izarretako gerraren lehen abentura hau, ambizio handikoa izen da, baina ez deuz aurre ikusitako helburu ekonomikoak bete, naiz eta balorazio bikainek eskuratu da bezen, hori dinoi Ubisoftetik. Gaur urtuen da albiztie Insider Gaming agerkari zen, zurrumurru moduen, baina antzadanez egize dela. Hilabetien Star Wars Outlaws egaz ez da bez milioi salmentak gainditu. Dala, astakeri bet olako joku bat entzat. Urte pila egon dire garatzen, Star Warsena da mundu irekikoa, eta ez da lortu izez ebez. Solamente Star Wars izena izateatik eta unibertso horretan egoteatik fanbase-atik bagarri milioia errez pasatu bertzuten. Eta batipat gainera horrelako zuk izan duzun bezala, proiektu ambizioso badanean eta ekonomikoki inbertsio oso handi bat egin dezunean. Nik... Arrigarrizea. Oso arrigarrizea. Horre erabaki txarrasko gondire, edo agerikoa da ja jentien ekatu dela Ubisoften formuliegaz, ez dakit zer esan. Ze dinosu moduen, bazkenien, ez da niretzako joku Star Wars Outlaws, baina ez da joku txarra bez, seguruenik. Orduen hor, akatze bat egon da, edo izaleke bai askotan pasatzen da Ubisoftegaz, bere jokuek kaleratu eta 2-3 hilabetetara, ja deskontu potentiek, berapen potentik ikutzen da bez. Horren jente itxagoten dago. Baina, klaro, zein da arazoa, akziodunek dauzela etxagoten, lehenengo hilabetitako, edo lehenengo hilabeteko salmenta horretara. Ez baditzen horrek betetan, eta batez be, ez dire bete inundik niola bez, oso ez dakize aurrek euspeneko izan berez, salmentanak, baina argi dago ez dizela aldu, orduen hor zozer potentie pasetan dabil. Ganera antzekoa pase da Ubisoften azken jokuekaz, X-Defiant, alako tiro joku bete kaleratu bien doakoa dana berez, baina ez tekiez horren beste jokalari, Skull and Bones da beste, betxitxela ala ukoitza eta bar hor dute pila gondala garapenien eta ez dakiz zer, horrek oinoko desastra handizago suposatu dugu Ubisoften txat. Eta holan da bizazken alditzen, orduen Assassin's egaz, ez dire hausartzen barriro gauza berri nintzen, Yves Guillemot Ubisoften arduradun nagusizek izan dugu, gure bigarren lau hilabetie esperotako baina okerra izen da urten, eta akziodunek zuzendaretzen kontra jarri dire, gudak eta okerra salatuz eta bar. Bukatzeko, Ubisoftetik izan dabe, enpresaren ibilbide horri zen aldaketak gehiago egongo dizela, eta hori buruz berbaitzeko be data finkatu dabe. Ubisoft H bat emaitzen iragarpena, urrizen 31 da, osake hor, guzak ezago jengo duguz, edo ikusko da. Baina, momentu garrantzitsue da, une garrantzitsua da Ubisoften txat, eta oinartzen da bezan erabakizek, enpresien etorkizune finkatuko dabe. Bai, broma gutxi izan dezun bezala, Skull and Bones, desastre absoluta izan zen, nik uste gainera laukoitz izango zala esatea izan zen pastelan jartzen den goiko karamelotxo hori. Eta gero, X-Defiant nik uste konkorrein antzerako gauza gertatu zaiola, jolas bat ateratzen da momentu baten non merkatua saturatuta dagoen giro shooter estilo hortako zehaz, joko ez. Eta ero Star Warsena ez dakit jolasa historia aldetik eta unibertsoan aldetik zemoz dagoen, baina hainbat bideo ikusi nituen internetetik eta adibidez iaren maila zeltasun handian jarreta oso eskasa zen. Hau da pertsonat, bakizute, jolas hortanen mantentzen da Assassin's Creed estiloko mekanika hori, non belarrean makurtzen zeanan eskutatu iten zen, eta jartu zen pertsonaiat belartan zeon eskutatuta, jaikitza zen tiro bat egiten zuen eta berriz jetxi egiten zen.
eta soldadu imperialak hor jartzen ziren. Tiroka baino zioten bat bera jotzen. Eta ja, zan ridikula, osea, inberritzeten zuen. Altxatu batek disparatu, akatu egiten zuen eta makurtu. Eta soldadua zauden 2 metrora eta, osea, ikusi, imposiblea naiz ikustea, baina alare tiroa faiatzen jarretzen zuten. Hortaz, ez da, horrelako gauzak ere jendeei atzera botatu dioten, edo ez, baina milioi bat baino gutxiago saltze Star Warsen jolas bat, bastante azarretzeko da. Bai. Eta, karo, nik uste, ja, 3 biterdi izango dugu, ze X-Defiant ez dut haundi bat bezala kontziratzen, baina Skull and Bones haundi bat, X-Defiant erdi bat, Star Warsena beste bat, ja biterdi zoaz, eta orain Assassin's Creed bat ateratzen zoazela. Gizki ateratzen maizu, ja benetan enpresaz jarri dezakezu posizio oso larri batean, eta ulertzen dut atzeratu izana, ulertzen dut baita ere DLC lehenengoa erregalatzea orain pre-reserva egiten dutenei, era batera publikoa pixka kontentatzea aldera, Ubisoften aldetik oso arraroa, DLC-ak erregalatzen jarrutea, baina ikusi beharko da. Egia da... Nik uste dut igual beste berandutxeren bat egongo dela. Iakurroten agatzi bai langileek, garatzaileek Assassin's Creedenak, eskatzen egon dire, joku berandutxeko. Horren ja horren beste presioen aurrien onartu indabe guztotzekoak, baina zikera baten espien baietza moten. Orduen, ez tozten bat pesarritxuko ondino denpora gizau bihar badaben. 3 hilabete asko dire guretzat, baina olako desastre bat baekin eskuen artien, ez da zenz. Oso gutxi da. Eta ero baitare, Assassin's Creed zure zea da. Zure saga principala da, kasi. Hortaz, hor bai izan dezula faiatu. Hor faiatzen mazu ja, jendea, ez akzionista bakarrik, akzionistak ja, esan duzun bezala lander azerre haude, baina ja, Assassin's Creedekin faiatzen mazu, enpresa oso handia da, eta erortzea kolpe handia da. Eta bai, badakigu azken urtetan, agian Ubisoft ez dela politikarik onenak edo erabiltzaile aldetik egokienak egiten jardun. Baina pena litzateke horrelako bideojoko garatzaile handi bat eta historikoki bideojokoen historian garrantzia handia daukan konpainia bat erortzea. Bakiu praktika... Langien aldetik azken finean. Hori da, azteko langien aldetik. Zenbat langileek, zenbat estudio dauz munduen Ubisoftenak. Mundu osoti dabiz, orduen, gogorra izango zen horredanak iztie edo galtzen joatie pizkanaka. Hau esanik baitare, imaginatzet Microsoft eta hauek egongo diala derre hoja hobetzen, ze horrelako karamelotxo bat jartzen bada parera, ez dute beharriz dudatuko biletera ateratzea. Hau nire aldetik, baina nik bai espero guzteko jaten, eta aspaldi dara esaten, Ubisoftek iztie ja bere mundu irekiko airuko joku erraldoiek, eta bentsa saiatzi joku txiki gehiago ataten, ze adibidez Prince of Persia barrize, ointzat oso izena, baina oin urtea zikeran estrenesana, kriston arrakazte dukideu, askoz joku txikizago da, Metroidvania bat eta bar, baina balorazio oso ona eukin duz jende aldetik, azkenien aurrekontu askoz txikizago eukin bidegu hori estrenetako, eta aldozu kaleratu presizo berien, orduen, bai, salmentak askoz txikizago izango dire segurunik, baina eukin duzun aurrekontu ebiarrezen duzun hori sortzeko denpori eta dirue, askoz urrizago izan dire bai. Horren, ezpedo konturatzi benetan, ez dala biherrezkoa behinta barriro olako joku erraldoiek kaleratzen ibiltzi, ez? Badau beste merkatu bet, eta igual horretaz be baliatu biezela. Erikek txatean gogoratzen digu, Avatar ere Ubisoftena zan, eta ikusi zuze golpe hartu zuen, ja 2,5 ez, ja agian 3,5 egeitziten. Ni jazutuk eta Avataren jokuena, osake... Eta norbetera altzaiak ez eta lasaioteko, ziur honek ez duela eragin kaltegarrik izango Ubisofteko langileentzako. Bueno, ikusirik gaurten zenbat kaleratzea idean izaten bideojokoen industrian, niz nuke hain... Espero ironiakin izaten dezula, ze nik ez detain garbi guztien hori. Eta bai, egia da. Ikusko dugu, ja. Eta Ubisoftek egin ditu beste motako jolaz batzuk exitu izan dutena. Mario and Rabbids, Nintendokin itzen beharko luke, baina nik uste Nintendok ez lukela arazori jarriko jarraipen bat ateratzeko. Uste dut hori inban estudizoa doitxin dabe, edo bertako langileek joan izirela, osake bai. Esaten dugu. Ez que, enpresan zuzendaritzara behiratzen badeu, olako frakasoa izatean mereziute. Baina pena bada historikoki Ubisoft bera eta bera dauzkan sagak erortzea eta batipa langileak erortzea, ez? Enpresa oso handia da. Bai,
azkenien, olako enpresa handidanadekin arazo bera, ejekutiboak ez dire bideojokusaliek, Hori. ez dakiz zertan zer dizen kaleratzen dabe zen jokuek. Baina, klaro, eskatzen dabe diru moten dutxena eta holandoaz galtzen apurka-apurka. Hori. Bueno, atzerapenak balio duen Assassin's Creed berria Japoniakoa ondo ateratzeko. Espero ezagun gutxienez Ubisoft langile eta zaletuen aldetik salbatzeko balio izan da. Eta, aipatuet Marioan Rabbids Ubisoftei utziko dio, eta Mariora itzuliko gea. Ze, Super Mario Bros. 3 klasikoa euskaraz joka daiteke jada. Nik usteet jolas hau ia mundu guztia jolastutako jolas bat dala. Bai ez, Lander? Nire kasuen, nire negaz nintzen, bideojoko munduen, joko negatxik zaten nintzen. Gemera ontzeko kidea den Jose Balizea arduratu da neseko bideojoko hau lokalizatzeaz. Ronjak modalitatean egin duela esan daiteke, hau da, jokoaren ROM fitxategi originala hartzen du, eta berau aldatzeaz arduratzen da. Zer itzuli du, azken finean, norbaitek esan dezake ez, eta Super Mario batek beste tekstu dauka, hainbat tekstu badauka, adibidez menu nagusia dauzka, toa den jokoak ere badauzka, Peach printzesaren gutunak, pantaila mailatan da askotan egoten dianak horiek ere itzuli behar dira, kredituak ere bai, noski. Guztia itzultzea lortu du, Josebak. Egia zan, agian eman dezake gauza arraz badala, ze testu asko ez daukalako. Baina pentsatu behar dugu jolas hauek NES kontsolakoa diala, eta NES kontsolako jolasak fitxero mota oso zaharrak dira, eta bai, itzuli izaten dituzu tresna batzu daudelako horretarako, baina ez da hain erraza izaten. Gero bai, itzulpena egindakoan erabiltzailearentzat nahiko erraza da, ze behin ROM fitxategia badima ukazute, prozesu oso simplea da. Eta gainera, esan beharra daukau, jolas euskaratuta daukau, baina emulatzaile bat ez... emulatzaileetan erabili dezakegula jolasa, eta adibidez, orain ez dakitatzean ez daukat, baina orain oso modan dauden kontsola txiki horiek, Game Boy eta forma daukatena, baina hainbat emulatzaile izaten dituztenak, horrelakoetan ere jolastu dezakezu hortaz. Kasi imitatu dezakezu esperientzia bat, Game Boy batean jolastea bezala, baina Super Mario euskaraz jokatzea, ez dana nioikoa. Haude beste jolas batzuk, gainera lehen bost Mario nagusiak euskaratuta daude. Hori arro esan dezakegu gauza bada, ze bideojokoen historia letra maiuskulaz idatzi duten jolasa dira. Eta, Super Mario 3-ari, Super Mario Bros. 3-ari daukionez, esan beharra daukau, 1991 urtean iritsi zela, etxeetara. 88an kaleratu zen ni Japonian, baina 91an etorri zen beste mundu guztira. Eta, NES kontsolako jolas bat izan zen, zeurazki maitatuenetako bat, Super Mariona. Ni hemen gogoratzen naiz jolas honetan, nik NES bat inoiz ez nuen izan, edo ez NES bat ere ez nuen izan. Eta gogoratzen naiz, lagun batek bai bezaukala esan nuke Super Nintendo zala, eta jolas honetan ibili nitzala. Ze Super Nintendo... Etzen nago Super Nintendorako? Bai, Super Nintendokoa zen remake, zango du. Super Mario All Stars bildumi egote zen, eta horrelako remake bat egote zen lehenko 3 jokuena. Hori, gogoratzen ez remake azala eta jolas desberdina zola. Ni hamen mentzatan ibili nintzen, eta oso jolas divertigarria. Azken finean, nik uste irratzaioa entzuten aigean askorentzat gure haurtzaroa definitu duen jolas horietako bat. Eta, amendik eskerrak eman daizkeu Jose Balizeagari, jolas hau itzultzeagatik. Esan dutan bezala, Marioren lehen post jolas nagusiak euskaratuta dauzkagu, eta nik uste tito polit bat dela euskara eta bideojokoak uztartzen ditugun jende horrentzat.
Eta, bueno, Lander, beste bat aurten gehitzen dena gure katalogora. Beste bat, 178. Garrena. Orain dela gutxi, ari ginean eskuko atzamarrakin kontatzen, zenbat jola zauden, eta behira ja, 200 titulutara gerturatzen ari gara pixkanaka, eta aurten ere, aurreko urtean bezala jolas pila bat itzuli ditugu, eta baita ere jolas pila bat ikusi ditugu atera izan diala ja zuzenean euskeraz, bai ikasleek egin dituztelako edo garatzaile batek lan hori hartu dulako edo lan hori egiten utzi diolako komunitateari. Beraz, zorioneko albistea. Bai, bentsete aldatzen gabez, ja, pentsa molde hori, ez da? Zenik neuk, oin 10 urte neban ni pentsetan. Bideojokuetan euskera zibiltzeko aukeri egongo zanik, ez zer? Naiz eta batzuk egon. Baina gaur egungoa, ja, pasada bada, zema dauzen, eta batzuk zeintez garrez, ez dino Mario gaitzi bakarrik, baizik eta pasan hastien bai batu guen ez, Death's Door adibidez, euskeraz dagoela, eta indi oso bat, oengitzi estrena gala. Eta alako aukerak egotie, ikaragarriz da, Super Mario 3 buruz hori izan dugune, ROM fitxategi zebera itzultzie oso erreza da, ez dugu inungo misteriorik. Guk emon dugu tresnatxu bet hori itzultzeko, baina online nabigatzaile bidez beba dauz itzulpena apliketako erremintzak eta holan, azteko inungo misteriorik. Eta baina hori lortute, ja euskeraz dekozu, joku osoa, aritzik izan da bena. Jolazteko emulatzaietan, ordenagailuen, mugikorretan, bestelako kontsola barri zagonetan, ez? Emulatzaileek erabiltzi ahalbidetzen dut honetan. Gero, ez dugu probe berez, baina uste dugu NES kontsola originalien behalko sala erabili. Ez dakigu, hori nonok komplexua dea prozesu hori guztia egitea. Egoten dira alako kartutxoak romakaz kartaketako gauza berezizek, adibidez oin gitxi egon da gure komunitateko Double Mauler, Nintendo 64ko Super Mario 64 euskeraz jolasten kontsola original baten. Olako Evercade deitzen dan kartutxo berezi batera biletzen. Horren, kasu honetan, naiz eta romara aldatute egon, memoriz eta barra respetatu egiten da, oza, karaktereko puru berbera dau, ez dugu lan ezer handirik aldatu, orduen, supuestamente, erabiltzeko aukeri egongo da. Ia inorran imitan dan probetan, da esango duzku. Hori da, norbetek probatzen bat zuten, mesedez idatzi, guri. Ito bat izango litzatekelako NES batean, euskaraz ikustea jolas hori. Zibiltzie, hori da. Ondo iruditzen batzen aritz, laburrek harin errepaseko duguz, ez da bolan gauza oso garantzirik ikusteko bez. Tokyo Game Show asoki bukatu daia, oingo asteburuen ireki bazen beratiek, hainbat aurkezpen egon dire, Xboxenak, Capcomekoak, Seganak eta alakoak, baina egize da ez dugula ikusi iragarpen oso handirik, así que interesgarrizenak errepaseko duguz, harien batien. Metal Gear Solid Delta Snake Eaterren, hau da, 3. Metal Gear Soliden berregeitien trailer barrize jaso dugu, ikusteko pertsonai gehizau, zelako itxuridekon atal grafikora berritxuegaz, baina ondino argitaratze datarik parik jarraitzen dugu, osak itxarati toketan da. Bestalde Age of Mythology Retolden, hau da, bermasterizazio edo berregitien espantzio barri bet jasoko dugu, Immortal Pillars ditxuko da. Eta kasu honetan, panteoi barriz sartuko dugu, panteoi asiarra, oso interesgarriz ez, eganera joku mitiko, asko guztetate hau etzen da bena Age of Empiresekaz eta mitologiegaz, dala joku sarrak berregin, maldi berien eduki barri piloa sartu, zibilizazioakaz, kampainakaz, mapagaz, hori oso ondo dau, eta ganera oso ondo mantetzen dabe maila berbera ez egotezana joku sarratan, orduen guztetan badatxun, gauza barriz jasotzeko aukeri dikozu, itxela. Eta gainera ikusita buko honen jolasak ze ondo funtzionatu kultura txinatarra sartu diz, ez bazo aprobetxatzen labea bero dagoela. Hori ze da. Aukera politze da jolasteko, hasi ia lasteruko dugu aukeria. Eta bukatzeko lan beste joku bat aipatzearen Tokyo Game Showtik, Death Stranding 2 ikusi dugu, Hideo Kojima pasesan bertatik, trailer barri bet, edo, klip desberdinek erakutsiz, atal grafikoa ikaragarrez da, baina tutik bezu lertzen, jokuena, nik zaizara bie pastan hor. Batek izen izketaldizek eta dialogoak eta misterio utxe diren nire txat, eta jolastu ezkero bezegurenik nintzen entereko. Baina ikaragarrez da, eta ikaragarrezen da, eta oso Kojima dana da, erakutsi da ben argazkilaritza modu, hor ikusten dugu justo neskak azdabiela, argazkilik ataten eta bar, eurek posetan, eta oso itxurona deko berak modaletatik. Baina zorona da, ez dakit zelan implementeko da ben,
baina historizoa bera aldatu bengo da bela, antza danez, argazkile daitxan modu hau erabilitze. Ez dakiz esentzuten, ondino ez dugu azalpetan diri jaso. Baina, bueno, dana oso Kojima, bere betiko estilo ematen dute, eta hau uste datorren urtien, esternetan dala, okarrezpan abien, ez da betxeratu, así que ikusko dugu. Bai, ni bentzak izan gogoa aukatz. Gogoa eta aldi berean bildurrez, lehenengoa hainbeste gustatu zitzenan, beldurra ematen dit bigarrenak, ez bada omaia berdinean eta ze pentsatu ez dakidan. Ja. Baina, bueno, esan dezuna, argazkia ateratzeakin eta horrekin mekanikan bat egon daitegela ematen du, eta ikusi beharko da nola sartzen da, hori. Eta argazkianaren ikustet eskertzen dela, lehenengo jolasa bazaukan argazki modu bat, baina nahiko simplea zen. Eta, bueno, jolasak paisaia nahiko harri-harrek izate ditu, eta bueno, ondo dago argazki modua. Merezi du, ez da olako batek, bai. Bai. Eta ondoritzen batzen ari, etxitzen dugu albiztek eta analizire pasetan gara, segun oengoan analizi berezita laburtxu edeko eskuartien. Hori da. Analizia! Gaur aukeratutako bideojokoaren tartea. Bale, nahi patu dugu moduen, metafor fantatxio, itxurosoa laster estretan da, urriak 11 zehazki. Esan dugune, Atluskoak konfidantzia osoa deki euren JRPG-en, eta demoa argitaratu da, bez? 4-5 orduko demo txubet. Jokuen sarreri izango zena. Horretan ibilina, segunotan, oso berututena jokuaz berez, ja personan garatzailena izan da. Eta demo aprobetako gogo asko ukitaz. Orduen, lehenengo iztaren eman Steam dekan, bai izan behar da rendimendu aldetik apurut eskartxu da bilela, horra ipatu dabe, garatzaileek doza dauzela hobetzeko, saiatuko dizela eta bar. Eta, gero problemean ja purtatien, eta hor arazo handirik pareki bilinaz. Fantasia asko mundu honek aurkezten daben historizoan. Zaniko, azikeratik hasiko gara, ja erakutsiko dozkue mundu fantastiko honen erregie hilein dala, edo hilein dabela, hobeto esan da, argi da garbi ikusko dugu norkiltzen daben, eta horren inguruen ibilko da historizoa. Eta hortik aurrera, erresuman, geroz eta monstro gehiago agertzen dabiz, eta, gure buru izango da protagonista moduen, alako mundu honetan dauz, zangoneke, 8 arraza desberdin dizela, olako elfo moduko batzu dauz, adardun beste pertsona batzuk, animalizek izango zirenak, eta bar. Eta gu izango ginen gizaki normala, naiz eta ez dutxen gizaki deitzen. Dala justo oso tribu txiki bat, inok ez deus ikusten, nahiko alboratute deki ez, arrazismo asko dauren kontra eta bar. Baina gure kasuen, printzien lagunek izango gara, madarikatuta dauen printze batena, eta hori salbatzeko ibilbidea hasiko dugu. Oso arazo pilo bat deko zen erresuma baten artien, eta bertako jenti ezagutute, bertako hiriburure bideetuko dugu, eta hortik hasiko da purbet historizoa. Personan garatzaileena dala esan dut, metaforre fantatzi hau, eta asko nabaria bai diseinotetik hasitze, baina baitze bere proposamenetik bai. Txandakako borrokak dire nagusi batez be, ibilko gara hor, personan eta Shin Megami Tensei sagan ikusi duguzen antzeko astikerizek eta magiak eta barrera biltzen, proposamena oso antzeko da. Baina bai aldatzen dago eze bat, eta da, denbora realeko aksinio ikusko dugule bai. Gure pertsonaizega salako mapa handizatik ibilko gara, batzutan ziak izango dire, beste batzutan joku hasikeran justo basamortu handi batetik ibilko gara. Eta bertan emoten duzko aukerie, gure lagun bategaz, olako ada moduko badekogu ez, gugaz batera. Eta horrek txaizek aztertu edo ikertu egiten dugu izango dugu, hainbat koloretan identifiketa, urdine, horize edo gorrize. Urdinek izango dire gure maila azpitzik dauzen etxaizek, eta horren kontra borrokan egalko duguen, jo eta bertan momentuen akatu. Nahiko simpli da borrokan egiz izan, eskertuko neman sakontasun gehiago haueko baban, baina, balizo dugu, ez da horretarako bakarrik, gero etxai hori zen kontra dibizitzerakoan borroka barri aldo guen, gure espatik jotzen ibilko gara denbora realin eta bar, baina behin etxaizik zorabiatuta dauenien, txandakako borrokatara salto hitzeko aukeri dekogu, eta borrokak hasiko dire, personan izango zirenak abantaila moduen. Hau da, gure pertsonaiz taldiek, uren kontra eraso gehiago etxeko aukeri egongo da, bestik zorabiatuta dauzen bitxartien, ez? Eta gero bukatzeko, gorrizen kontra hobetos badugun borrokarik eitzen, ze gurtiongo gaitxue, eta bestela asko jota, txandakako borrokatan sartziek merezi dugu. Txandakako borrokatan persona inbokazioak aldatu izan dire, honetan arketipo dekoguz, dizela alako gure pertsonaizen transformazio modukoak, nahiko askatasun deki lamoten deuz, aldugu erabaki
protagonista bakoitzek ze arketipoko daben, adibidez, borrokalarisek, edo astizek, edo euskarri moduen funtzionoko daben beste transformazio edo eroi modukoak. Horregaz jokatzen ibili bilgara, talde anitze osatzeko, ez? Bata bestri laguntzuka proposa dana, eta hobeto komeni da, ez? Eukitzie borrokalari bet, asti bet, eta baina kasu batzuten bebai, mota bardineko eroiek edo arketipoak eukinja, bata bestri laguntzeko aukeri deki, orduan hor experimentatzeko eta probetako aukeri emoten duzkuen, nahiko interesgarriz emoten dugu, naiz eta hori izan dutena, ez? 4 ordu emodot esan jolasten, hor ikusten da hobetzeko kausapia dauzela. Baina zalantzari barik, ja, jokartezuna epatute, interesgarrien eta gezen harritxo bestena da, ze mundu aberatza eta berezize osatu daben. Leku piloa bizitiko dugu, denboan bertan, joku hasik eran. Hasiko gara hiriburutik, bere auzoakaz, bere pertsona piloa erbaitzeko, eta ez da mundu irekize bez, atalka edo zonaka gunika banatute dagoela esan lehike. Baina leku piloa dekoz, eta niri egizizan piloa harritxu duzte. Irakurtzeko eta, historizoan sartzeko dialogo eta menu piloa ongo dire, denpora guztiezen da bizkoz botaten testu da, guztetan badatxun ondo, bestela arazo bateko duzu jokuaz. Baina egiz izan, oso mundu interesgarri zeratu dabela esan bier dut, naiz eta ez da urruntzen askorik fantasia asko oinarrizetatik ez, betiko elfo edo alako antzeko ez, eraztune jauna eta horrako munduetatik, esan dugu ez dela larri urruntzen, baina alan dabe bere ukitutxo interesgarri bedeko eta aurkeztu doztiena pila guztiate. Baina aurkezpena esan da, ikaragarrazen da zalantza barik, zelako estiloa daiko jokuek, zelako menuek, efektuek, musikie. Zaitxu horretan, aztakeri beda, denpora guztiezen harritzen egonaz, aurkezpena gaitzik. Eta, hamen dabil, egunotan soinu bandi dikot buruen bueltaka denpora guztiezen, ze kreston musiki diko jokuek eta menuek eta ikusten badozu zen bidizatan ikaragarrezi dire. Orduen, egiz izan, personak eta Shin Megami Tensei dalako jokuek arrakasta nahikotxu hartun dabe azken urteetan, ja publiko zabalau baten gana aldu dira. Nik uste dut metafor honegaz beste pausu bete mongo dabela, batez bete monega itxik, lortuko dabela jente piloak probetie eta guztetie. Orduen, nik animetan deitzu bete, probetan, esan dutena 4 ordu, PC-erako, PlayStation posterako eta Xbox Series-etarako deiko zue. Eta erosi hostien, erosi. Demo abokatu hostien erosteko aukeri deko zu eta indozuzen aurrerapen horrek zuzenien jarraitzeko, ez? Orduen oso interesgarri zemoten den metafor honek, ia denpori egaz jolastu egin beharko da, oso joku luziek izaten dira, bai, orduen. Segurunik barrio erratzaira ekartzen dugurien ja ametik denpora batera izango da, baina ia, niri gogo asko mondostez eta oso itxurraiko lasan mierda. Hortaz, alde batetik posten naiz, Lander, espero dozen egun jolaz baza, eta ondo atera da. Ematen du Atlus eta jende hauk asmatu dula jolazak nolain, personak ere esan duzun bezala asko ari dira zabaltzen, publiko batera hasiera batean nik uste ez nuna espero hainbeste zabaltzea. Eta metaforrek ematen du ari berdinetik dijoala. Eta igual amaitzeko esan, urriak 11-tik aurrera, Landerrekin hitzeitean nahi bazute, zai izango zutela, ze metaforren ibiliko alako. Ondino larre dikotaz, persona irun remake behordeko jolastu barik, ekitzetela beste 60-80 ordu izango dizela, orduen, denpora larrei hartzen da, baina asko guztetan hartzez bai. Txistea egiteko personakin esango dugu, urrietik 11-tik aurrera Lander pertsonaz dela izango. Horizea. Eskerrik asko hemen egon zeaten guztioi, gogoratu urrengo aste artean ere ordu honetan bertan hemen izango garela, irratsaioan. Eta besterik gabe, eskerrik asko txatean egon zeaten guztioi, baita ere zuzenean ez baizik eta bai naiz irratian, eta baita ere hainbat plataformetan podcast bezala entzuten diguzuen hoi, eta hurren arte. Agur. Ondo bili, agur eskerrik asko.